Gabon denoi, EAJ, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek bat egin dute estatus politiko berriak erabakitze eskubidea jaso beharko lukela. Eskubide historikoen eguneraketaren bidez egin litekeela uste dute jeltzaleek. Gu saiak ere egingo dugu. Bakarren batzuk esate dute, ba, tematik gabiltzela erabakitzeko eskubideakin, baina estatuto politiko berri bat gauzatuko baldin badugu, jakina da motore hori horre egongo dela. Eta jakina, unionistek ez dute honi buruz ezertxo ere jakin nahi. ¿Verdad nos vamos a meter en este berenjenal? ¿De verdad nos vamos a meter en este lío? ¿Y con él a la sociedad vasca? Eta ezkerreko independentistek diotena, ez dutela onartuko PSek eta PPek betorik jartzerik. Besteek erabaki beharko dute, beraien gutxiengotik autogobernu ponentzia honi beto bat ezartzen dioten, edo lanean egiten uzten diguten. Elkarrekin Podemosek aldebiko akordioaren bidearen proposamenari eusten dio eta blokeatuta ikusten du egoera. Argi geratu da ponentzian eztabaidak ez direla desblokeatu eta ez direla desblokatuko ere otsailean emango den urrengo bileran. Urtarrilaren 31-arako talde bakoitzak testu artikulatu baterako proposamena landu beharko du. Eta Katalunian berriz, hausnarketarako eguna izan dute gaur, botoa emateko eskubidea duten 5.000.000 eta erdi herritarrek. Eta bihar, independentziaren bidea, 145. artikuluaren ezarpenaren bidezko esku hartzea, edota erdibideko jarreraren artean erabaki beharko dute. Hauteskundeak apartekoak izanik, kanpaina amaierak ere hainbat irudi esanguratsu utzi ditu, eta PSC-ko hautagai Mikel Iceta izan da protagonismoa lortu duenetako bat. Hura presidente hautatzea, guztiari soluzioa dela adierazteko formula ere asmatu du. Para la solución, Icetatón. Bruselan erbesteratuta dagoen Carles Puigdemont egungo Generalitateko presidente eta Junts per Kataluniako zerrendaburuak ez du ontzat jo Icetaren jarrera. Home, em sembla impresentable, fins i tot que el Miquel Iceta ho permeti, que hi hagi gent que pensi que som una infecció, que consideri que ser independentista és infectar, que els catalans som un país malalt, i és una vergonya pel PSC que hagi passat de la pancarta som una nació a la de som una infecció. Edonola ere, PSC-ko zerrendaburuak bereari eusten dio, eta zatitutako herri bat irtenbidera eramatearen alde egin du. Tenim una ferida, però a més, si m'ho permet, i no vull utilitzar expressions que puguin ser feridores, enverinada. Aquí s'ha volgut dividir un país i enfrontar uns territoris amb uns altres. O tot això som capaços de netejar-ho, o no ens en sortirem. Ciutadanseko Inés Arrimadasek ez deritzo ongi Icetak bere burua presidentetzat ikusteari, eta horrekin tematu ordez, irtenbide adostua bilatzen saiatu beharko luketela esan du. Nosotros lo que queremos es que haya un cambio en Cataluña y lo importante no es quien tenga la silla presidencial, lo importante es cuál es el proyecto alternativo. Por eso esperemos que los socialistas a la hora de la verdad estén al lado de Ciudadanos en un gobierno alternativo y no intenten, insisto, ser presidentes o que el señor Iceta sea presidente a toda costa. Bide beretik jo du Katalunian komuko zerrendaburu Xavier Domenekek ere, gobernatzeko osatu beharreko blokean bere burua presidentetzat ikusteagatik kritikatu du Iceta. Hi ha una subvariant, que és el somni, la construcció necessària per sobreviure d'Iceta, que és la idea de dir, escolti, no, amb aquest bloc jo acabaré sent president, que ja és com, primer, que de ben segur no passarà. Berezia izan da ERZ-ren kanpaina amaierako ekitaldia. Haren presidentegai Uriol Junqueras preso egonda, gutun bidez parte hartu izan du elkarrizketa eta ekitaldietan. Atzo ordea, kanpaina joan zen Junquerasen gana. ERZ-ko kideak estremerako espetxe atarian elkartu ziren. No podem utilitzar els fiscals, no podem utilitzar els jutges per dirimir la discrepància política. Per això existeix la democràcia. Com és el cas del Blanquerna, de la sala del Blanquerna. Que aquestes persones estiguin en llibertat i que en canvi estiguin tancades persones com l'Oriol Junqueras, el Joaquim Forn o el Jordis, a mi em sembla d'una tal desproporció. Ba, Ciutadanseko zerrendaburuak esan du, erabaki judizialak errespetatzen dituztela eta preso dauden politikariek espetxean dauden gainerakoen eskubide eta betebehar berberak dituztela. Nosaltres respectarem totes les decisions judicials i considerem que els polítics han de tenir les mateixes regles i els mateixos drets que la resta de persones que estiguin en la mateixa situació. Gogo eta eguna baliatuta, biharko hauteskunde egunari begira jartzeko baliatuko dugu gaur gaueko gurean gaur gehiago saioa.
Biharko eguna bertatik bertara jarraitzeko Katalunian dauden kazetariekin hitz egiteaz gain, saioa balestenak Martin Arambururi egindako elkarrizketa ikusteko aukera ere izango dugu. Generalitateko presidenteoi Artur Masen aholkularia da Aramburu, eta alderdi konstituzionalistek izan ditzaketen emaitza honen aurrikuspena egin du besteak beste. Mariano Rajoyk deitutako hauteskundeen kanpaina bukatu da, eta gaurko gogoeta egunean 11 telebista Artur Masen aholkulari den Martin Aramburu analista politikoarekin izan da hementxe Kataluniako parlamentuaren atarian, kanpainaz, biharko hauteskundeez eta etorriko denaz solasteko. Ba hori dela Katalunia. Hori da Kataluniako errealitatea. Kataluniako errealitatea zen bakarrik kalera ateratzen zen jende independentismoaren alde. Bihar Ciutadans milioi bozka inguru lortuko du. Eta hori esan nahi du, badagoela herri honetan, milioi bat personen inguru, bazkenean 155-aren alde dagoela. Behinik behin, independentistak egindakoa nolabait ere geratzeren aldekoak, ez? Eta hori da gure herriaren errealitate bat. Bi hoien artean bakarrik, gehiengo absolututik gertu geratzen balin badira, horrek emango loke margena hirugarren bazkide batekin, ez? Eta kanpotik egon nolabait ere kudeatzeko, ez? Zentzu hortan ikuste dut, hauteskundeak errepikatzean, ikuste dut nahiko aukera zaila zinetekela. Aukerak bi dira, bat kup, bigarrena komunak. Zentzu horretan, zer esanik ez baluke funtzionatuko, nik uste dut agian, ba, gutxengo gobernu bat ikusi dezakegu da. Espainiak agenda markatu baino, agian hobe zuen, Puigdemont berak markatzea, ez? Eta zentzu hortan, hitzetan nahi gara hauteskunde batzuk agian normalagoak nun bera hemen egongo zen, kanpaina egin ahal izango zuen, agian presoak ez diren egongo daude lekuan. Zentzu hortan orain perspektibarekin behar ikusten duzu agian zentzu gehiago zuela berak ditu izana. Baina hemen pentsatu behar dena da, deitzeak suposatzen zuen ordura arte esan dakoari uko egitea. Zentzu hortan berenetzat oso apostu komplikota zen. Azken finean, zazpi urtetan zer independentismoa mugitzen ibili dira, kalera ateratzen, tensionatzen, eta azkeneko momentuan nolabait ere atzera egin eta berak izatea atzera egiten duena, nik uste dut politikoki oso komplikota zela beretzako bai. Aramburu jarri da prozesu subiranistaren argi ilunei begira ere, baina elkarrizketa osoa, esan bezala, 9:30etatik aurrera gurean gaur gehiago saioan izango dugu ikusgai.